Bueno, ni protokoloarekin aspertu egin naiz eta orduan erabakiet ja ez nintzala hasiko esaten aber zeinek hitz egingo duen eta ja hezkuntza talekoa asko hitz egin dudan ez ja berdin zait gehiago hitz egitea eta listo. Baina hemen daukagu azpiegiturakoa. Aupa. Kaixo. Eta besteak? Besteak etzate gerturatuko edo desfile bat egingo dugu bana-mana? Beste taldeak. Baina behar alduzue... Bai, entzuten da? Ala ba. Hasiko naiz, venga. Ez, hemendik behar da, bestela ez da geratzen grabatuta. Bueno, hasiko naiz? Bai. Vale. Post-it arroxan jarri dugu zertan sakonduko genuken, eta hor irabazle atera den ideia izan da udal administrazioei inbertsio gehiago eskatzea telekomunikazio azpiegituretan, ideia beretsuan instituzio publikoek azpiegitura libretan duten parte hartzea eta hauek sustatzen izan dezaketen papera. Eta gero bigarren maila batean geratu da beste ideia bat, sare eta azpiegitura ezagutza sortu, sare ezberdinak osatzeko edo. Zer bota dugun faltan, enpate tekniko bat eduki dugu, alde batetik sare bat martxan jartzeko tailer bat edo, ikusi da tailer baten falta, eta bestalde denbora eta aurkezpen esperientzia gehiago. Zer da gehien gustatu zaiguna, hemen 3 ideian eduki ditugu, nagusiena gauza ezberdinak ikusi ahal izan ditugula eta ezagutza hauek partekatzeko beharra aipatu da. Bigarren maila batean software libreak izan duen presentzia eta hirugarren maila batean Ermuko udalak egin duen apustu azpiegitura publikoen alde. Eta zer eskaini aldi dugun beste mailei, ideia nagusi bezala azaldu da azpiegiturarik gabe ez dagoela beste ezer edo, eta azpiegitura libreak beste mailek nahi dutena egiteko eskaintzen dugula. Libre ezi eta garatzeko beharrezkoa delako, eta instituzio publikoek ere azpiegiture libre horien gainean egin dezakete beste guztia ahalbidetzeko. Bale, hezkuntzakoan batu egin zaizkigu zertan sakondu eta zer bota dugun faltan. Oso antzekoak izan dira. Bietan nagusitu dana izan da, batetik hezkuntzan, informatika irakasteko materialetan eta metodologietan eta olako kontuetan sakondu inberra dagoela. Eta beste arloa, horregon gara denbora dexente eztabaidan, zeren horiek ere batu egiten zitzaizkiegun, beste arloa zen, hain zuzen ere, ze azpiegiturak, ze software daukagun irakasteko. Orduan, batetik daukagu irakasteko dauzkagun tresnak, eta bestetik informatika irakasteko daukagun materiala edo metodologiak eta bar. Horretan beharrezkoa dela sakontzea eta gero gustatu zaizkigun gauzetan aipatu dira bi kontutxola pixkate indarra ematen digutenak ie berekin aurrera jarraitzeko. Batetik gustatu zaigu hemen elkar banatzea dauden gauzak, baina faltan bota izan dugu esperientzia, zuek esan duzuen bezala, esperientzia gehiago. Eta hontan nik pixkat behatza sartu behar dut begietan eta eskatu esperientzia gehiago partekatu ahal izateko, esperientziak iritsi behar direla. Guk jarraituko dugu IEB antolatzen, baina esperientziak iritsi egin behar zaizkigu, horiek guk ezin ditugu asmatu.
Eta, gero ikusi dugu pixkat, zeo zer astu egiten baldin bazait, mesedez esan, nola bildu beste maiekin edo zer eman zer ekarri, ikusi dugu azpiegituren atala oso garrantzitsua dela hezkuntzan, eta, noski segurtasuna ere, oso garrantzitsua da, eta irakatsi egin behar da gauzak seguruak izan ditzagun, eta baita software egintza arloan, ze software, ezi softwarea sortzeko, ze software daukagun hezkuntzarako, dana batu egiten zaigu hor. Eta uste dut honekin gehientsuena esan dudala, zeo zer astu zait. Kontzientzia kritikoa. Hori bai izan da punto bat buelta asko eman dizkioguna, nolabait bai erabiltzen dugun softwarean, bai erabiltzen ditugun azpiegituretan, bai erabiltzen dugun zer gauza, jakin behar dugu beste batzuk daudela, ez dutela zertan izan behar momentu hontan daudenak bezalakoak, eta joan daitezkela aldatzen, eta egokitzen momentu oro. Eta azken kontua zen, nola lortu dezakegun hau guztia gertatzea. Hau izan da azkeneko puntu bezala egin dugun galdera. Eta ikusi dugu zaila dela goitikan etortzea zeo zer, orduan ikusten duguna da, printzipioz azpigitura horiek eta mugitzen joatea azpitik, eskola batzuetan probatzen jun, eta ikusia gero horrek heldu egiten duen eta goraka egiten duen, baina noski honek urrats geldoak eta eskatzen ditu. Listo. Bale, komentako ditunik gure mailan, softwarearen mailan, azkenengo mailan, komentatu ditugun kontuak, sakontze aldetik eta ze bota ditugun faltan, ez? Eta gero patxik, bioketorri garelako mai berdinetik, beste bi puntuak, bale? Sakondu puntuan inguruan, heldu diogu, koizian Iñaki alegriak bota duen idea bati. Bata beste guztiak pixkat horren azpian sartu ditugu, ez? Da, izan da, hizkuntza eta software libre eta IKT inguruko zentru edo balizko horren idea hortatik, ez? Hortan, uste du, gure mailan erten da, horren inguruan edo horren papelian sakontzea interesantea izan ditekeela, pixkaten softwareak eta IKTak hizkuntzaren papel honetan ze jokatzen duten, hori ikertzea eta hori aplikatzea guri dagokigulako. Eta horren barruan software libreak ze papel daukan, ze garrantzia daukan, horren barruan garatzea bereziki referentzial zentro hori, idea horretan sakontzea interesantea izan ditekeela eta hor zeharka, hor sakontzeak ekarriko lukelako, estrategia bateratu batean sakontzea, kaso, ezta? Eta, software librearen idea horretan bertan ere sakontzea, ze, software librean zer ulertzen dan, eta benetan horren atzean badagoen hemen inguruan komunitaterik, eta, holako eztabaida batzuk eta ere, egon dira, ez orduan, sakondu idea horri heldu dio, zentruaren idea horri. Euskaldun hona bezala, hormigoiarekin edo sakonduko. Eta gero, faltan, lehen aipatu dituzu pixkat, adibide eta esperientzia konkretuak aipatu ditugu faltan, badakit ez dela esatea errazagoa dela gero egitea baino, ekartzea baino, hori ikusi ditugu faltan, eta ez igual hemen bertako eta gertukoak bakarrik, baita ere igual beste hizkuntza gutxituen inguruko esperientzia konkretuak ere bai, igual faltan konkretuki, edo baita nazio gabeko herrien beste esperientzia batzuk, politikari eta kudeatzaileen falta ere antzeman da, eta, pixkat idea horiek lehenengo bi puntutan irten direnak. Eta atzegin dugu, esan diogu hainbat gauzari, adibidez Iriklabs edo Izarkomi, atzegin izan dugu landu diren eta gaurkoan jorratu diren gai edo esparru ezberdinak, eta danak nola lotu diren buru jabetza teknologikoarekin kasu honetan, hau da, planteamendua bera gustuko izan dugu, eta aurrerantzean ere kontutan hartzeko kezka moduan aipatu dugu. Eta bestetik, ez da aipatu eta gai ordenetik kanpo zegoen, baina nik uste dut txalo bat berezi dutela ere gaurko sukaldariek,
Hau da, jan duguna ere koherentea izan da hemen izan dugun goiburuarekin, ez? Eta alde horretatik lakarikoek eskaini duten itzela izan dela. Eta gero, beste zer eskaini horretan, desente hitz egiten egon gara, anitzagoak izan dira erantzunak, eta hemen aipatuko dituguna izan dira, boska batzuk edo jaso dituztenak, ez? Zenbat buru, horren bestea buru, eta bakoitza bere ideia bota ditu, baina, hezkuntza eta azpiegitura kontuak, kontuei dagokionez, softwareak baduela zer eskaini, ez? Bai bati, bai besteari. Hezkuntzaren gaiak bai kezkatzen du jendea, eta informatika hobeto azaldu behar dela irakaskuntzan, eta horren barruan software librea, zer den, zer ez den, nola garatzen den, nortasun digitalaren gaia, kezka delako, eta buru jabetzarako gaur egun ze tresna dauden. Orduan, ondo listatu duguna da, gure gai hauek edatu egin behar direla, eta nolabaiteko transversalitate bat lortu beharko genukela bestelako esparruetan ere. Hau da, software librearena edo tresna hauena, beste gaietara eraman, eta ez da dilak eratu beti gure esparrutxoan, hau da, transversalitate bat eskaini. Guk faltan bota duguna eta sakontzeko puntuak elkartu ditugu. Eta, batez ere agertu da ideia bat, faltan bota duguna izan dela prestigiozko erakunde ofiziala segurtasunarekin lotutakoa. Adibidez, Espainia mailan dago INCIBE, Katalunian ere badago beste bat, eta hemendik gutxira izango ditugu ja beste bi, Euskal Herri mailan, ordan horiek ere hemen hitza izatea faltan bota dugula. Kontzientziazioa sustatzeko, baita ere euskarazko materiala sortzeko segurtasunari buruz, eta abar, ez? Kontzientziazioarekin lotuta baita ere, baina ez IEB-rekin, faltan botatzen dugu orokorrean serieak edo pelikulak segurtasun informatikarekin lotutakoak, kontzientziazio puntua igotzeko, ez? Beste gai askotan ikusten ditugu gero eta gehiago, baina segurtasunarekin lotutakoak gutxi daude. Mr. Robot agertu da hor, baina... Baita ere, jendeari, nolabait, teknikoak ez direnei, bere segurtasun pertsonalaz kontzientziatzeko ondo egongo liatekenak, horrelako seriak eta pelikulak. Gero, hori faltan bota duguna eta nun sakonduko genukeen. Gero, zer gustatu zaigun gehien, segurtasun informatikoen implikazioak ikusi ditugula, eta teknikoki baina haratago, ez? Ikuspegi orokor bat eta ikuspegi anitzak ikusi ditugula hemen, ez? Eta horrekin lotuta, nun egingo genukeen ekarpena, adibidez, lehen aipatu da hitzaldi batean Smart Cities edo hiri adimendunak, eta hor uste dugu kotxe adimendunak, etxeko oskailu edo domotika delakoa, hor horrelako tresnetan informatika sartzen ari da, eta gero eta gehiago, eta segurtasunaren puntua eta pribatutasunaren puntua ez dela hain beste hemen eztabaidatu, ez? Ez da eztabaidatu, eta hor puntu bat daukagu guk sartzeko. Eta baita ere izarkomekin ere lotura dugula, adibidez komunikazioetarako azpiegituretan segurtasuna funtsezkoa delako, bai? Eta bukatzeko, hezkuntzaren ikuspegitik ere, aipatu da Chromebook, sartzen ari dela, eta horiek guztiak, baina ez da hainbeste sakondu segurtasun eta pribatutasun puntuetan, ez? Eta hor ere, zer esanik izango genukela, ez? Hori, izan da lagurpena. Punkatekoei hitza eman aurretik, gauzatxo bat komentatu, hau guztia saiatuko gara biltzen eta ez dadila bakarrik hemen geratu, baina hor faltan bota dugun gauza horietan daukagu jende
Itza, june egin zait. Ekintza gehiago, egiten diren gauza horiek honea ekartzea eta bestalde, igual jende esanguratsuagoa edo ekartzea. Hori bai da puntu bat oso zaila, eta nik hemen tokatu zaidalako jendea biltzen egotea, eta uste dut oraintxe bertan, ez dakit gero daukagun zeo zer hitz egiteko artizarrari buruz, baina aprobetxatuko dut esateko, UEUk artizarra atera duela, oraindik ez dago bere osotasunean, eta baina behar dugu jende guztia sartza, eta nik uste dut oso tresna ona izango dela, hain zuzen ere, eremu ezberdinetako profesionalekin eta lotura egiteko, zeren bestela azkenean ezagutzen dugun jendea, eta ezagutzen ez duguna ezagutzen. Eta hor sartzen baldin bagara danok, borre eukiko dugu puntu bat jendea lokalizatzeko eta honea erakartzeko beste motatako jende batzuk.